Zate, ze ilusio. Inazio Mari, lagundu, aber jendea. Baina zertu jarri da jendea? Hola, kantatzea. Baina nik zitarik nuen ba. Ze zita eta ze zita. Bea, elkarrekin Republika Dominikanan ibili gea, danak Zumaiarrak, eta hoxe, eta han prestatu den gauza mundial bat egitera datoz. Pasa aurrera danak estudiora. Guantxe grabatuko dut, Hau, baina. Pasa. Rafa Dominikanatik ekarri dit. Oin manifestazio oso bat, gaina manifestazioaren erdian patxe. Pasa. Aizu, Rosarito, zu hemen gelditu, kieto nik esan arte, abisatuko izuet, Bai, ama. Bai, ikusteko. Baina, zer egin dute ba alako misterioak? Ikaragarrizko golfokeria. Da, golfokoa dala eta disko bat bialdu behar hemen dute. Pakia dala eta ez dela eta zura manerokeriak. Golfura! Alarroz, nahikon, kokoteraino nahi joan ja, Bition, pasoen hastien, zubiek, zaguek eta bar. Eta geur, irutxakurtxarri, niri plastikoz kortenziatan txisein. Hombre! Jesus, Begonita, baina hori beste horko elementu horri esan beharko diozu? Baina zuzara jefi, ari bizango ze, baina zuzara jefi ez da? Bai, baina... Bueno, nik modu guztietara gozo honek astuko nekez, kaseta hau entzuten madozu ondo. Ze badakizu, nire lo batzu txikizena da, eta kantari joan zona. Panto japaino beto kanteta joan aneska, eta gainera, tonadillera. Rosarito! Via libre! Bagoaz! A ber, zatozte, Baina zer egin bezu amez? Pasa, Begonita, hartu kasko, txuletari bai, eta jarri inaren aldamenia. Etorri ona, bueno, beste kompromisok ez baizu bintzat, Ara, ui ardeu hor kantatu behar deu. Haze sorpresa, etzen ben espero, bela, hartu. Jarri iskine batean da kantatu ere nebez bazu. Listo, ez da? Carlos, ready altzaude, mi amor? Bai, Kristal, bai. Tira, bai. Hasi gaitezen, Tira, martxakin da. Ui, que nervios. Hemen gara, kantatzeko asmotan, zuekin beste bat antolatzekotan. Badugu sasoia, badugu animoa, aiata gau pasa egitekoa. Beti egongo gara prest, zuek ezar, eta gupango gara erre. Bai jendea bila.